Gabon, ongi etorri Gau Pasa podcastera, hemen gira beraz Peli eta Olaiarekin. Gabon, nola ziste, forman? Bai, gau motza oraingoz, baina espero ongi pasako dela. Hasi entzin, zehaztuko dugu podcast hori ez da kazetaritza, hemen gira momentu goxo bat pasteko, eta baita ere, sare sozialak aipatzeko, hori baita gure pixkat hildo nagusia edo, agian, hastan gira hortik, zuek sare sozialak zer erabilera duzue, oroak egunerokoan? Ni aspertzen aizelarik, jolatzeko, ne ustez, edo lokartzeko gauetan badakitsa jadela, me bon, ez dut gezurrik eranen. Eta gero badut ere Instagramen adibidez kondu pribatu bat nire lagunekin egiteko eta zinez esturietan gunean gauza txarrak pastu zizkidan gauzak igotzeko eta... Hori duritzen zen, jende asko badituela, olako kondu, bigarren kondu bat, nik ez dut, nik dena igotzen dut lagunen gauzetan eta... Egin, beste bat. Bai. Egin beharko nuke, bai. Zuk Peli? Ni desintoxikazio prozesuan naiz hor. Kandut garai bat eskrolatzarena bizkigo gorki. Eta hainbeste brain rot artean erabaki dut, behar dela pixkatek txukundu nire buru muina. Baina denbora asko pasatut Redditen adibidez. Nire bideojoko ilun gauzak begiratzen. Eta hori, baina zaila da atxematen dute, deskonektatze hortatik. Denbora asko surgatzen du eta... Bai. Haipatuko dugu ere, baina hemen beraz gaurko gomitan izanen dugu Madi Quintana, bera influencer edo ez dakitxo bera nola definitu behar den, baina hemen izanen dugu gurekin justuki sare sozialak aipatzeko, bere erabilera eta oroak agian tren batzuk, euskal sarearen mundua aipatzeko. Madi? Gabon. Aipatu dut influencer hitza, baina ez dakit nola definitu behar zaitugun. Agian modan aditua ere, jantzkera berezi batekin eta eder batekin, arropa eder batekin etorri zira gaur. Nola definitzen duzu zure burua agian astalgira hortik? Aizaki nola definitzen den, dependitzen du ere elkariten elkarrezketa edo depende pertsona. Nik maite dut iritziologo hitza, ze iritzia emate asko gustatzen zait, edo zein gairi buruz. Eta uste dut oso garrantzitsua dela iritzia ematea. Txarra bada ere? Batez ere txarra baldin bada. Baina moda ere asko gustatzen zait. Aipatuko dugu, baina etorri zirelarik hor leheno, etorri zirela beraz zure burua filmatzen, vlog bat eginez edo, piskat impresionanta izan da niretzat egia ezan, ikusten dut baitola, baina itzuliko gira horretara, agian proposatzen dizu dana, da hastea galdera simple batzuekin, zure jende ezagutzen ez daituztenek zure ezagutza egiteko, simpleki, ongi bezaizu hasten gira zuzenean, beraz, prestatu ditut galdera biziki simpleak, oroak zure burua ezagutzeko, Lena, izena bizenak eta zure lana edo egiten duzu bizitzan. Madi Quintana deitzen naiz. Eta nire lana, gauza asko ditut bizitzan, saiatu bizitzen hasteko. Aekan lan egiten dut, Baionan. Eta hainaiz doktoretza bat egiten ere bai, jardunaldi erdian, Euskal Hizkuntzalaritzan, gazteen hizkera aztertzen hemen. Hori da pixkat, baina lan diru amaten dian oraingoz da Aeka. Bai, egia ezan nik hola ezagutu nuen bere tesia egiten ari zirelarik edo elgarrizketatu nuen hortan lanean eta hola ezagutu nizun uste dut, bai. Eta feelinga pastu da hola. Bai, etortako gomitatu dugu, gero ikusi dut egiten sortzen zuen edukia sareetan eta beraz ideia polita zen hola gomitatzea. Aipatuko dugu, beste galdera txiki bat edo simple, baina nungo zara, agian pixkat... Bai, egia, jendeak ez du oso argi, ez dut inoiz izkudatu gainen, Donostiakoa naiz, barkatu Donostiakoa naiz, zenditzen dut denengatik. Amaraberri auzoko aldiz, Amaraberri da Donostiako auzorik onena, eta politena. Bai? Bai. Ez duzakutzen. Bada, demagun, bada altzari pila bat, hau ba, ez dago ia landarerik, orduan oso polita da. Justuki ez, landariak dute... Ez duzu ulertzen sarma industriala. Senperen biziniz orduan, ni loreak zinez dira nire ingurumena... Bai. Oksigenoa... Bai, desberdina da nire ustez, senperen bizitza, bai. Baina Baionan bizi naiz. Ados. Bai, duela 3 urte ja. Nola bizi duzu? Ondo. Bendik maitut txikiak, nun aluzun oinez joan tokietara, ezagutu jendea, ezakit, badu sarma horrek, nire gustatzen zait pilat, oso esterik ere bai, ongi. Beste galdera zozo bat, baina zeintzuk dira zure sare sozial gogokoenak.
zenta iduritzen zait baduzula TikTok, Twitter edo isa, Instagram denetan ikusten zaitut gauzak igotzen. Bakoitzak badu funtzio ezberdin bat iruditzen zait, baina nik esango dut, nik badut TikToken adikzio bat, argiki eta ez zait importa. Denek behar dugu adikzio bat, nire TikTok da. TikTok dago egina, baina hain modu perfektuan, zure emateko eksaktuki behar duzuna. Orduan ni joaten naiz, eta behar dut bakarrik egon, bi ordu TikToken. Bi ordu deia ez da inbeste, niri iruditzen zait TikTok manuelarik pasten nituela laboren edo hola... Akzio lokartzerako momentuan. Bisiki buruarekin Bai. telefonoari begira. Ez, megitan Egin desintoxikazio talde bat hor hiruak elgarrekin, Ustez. Nuen nik pisukide bat, eta behin harrapatu nuen musu bat berari bidatez, goizeko 3 mailari begira, hola, konkortua relsak pasatzen behatzarekin. Biziki beldurgarra izan zen. Ez dut hori egiten. Baina, egia da, ez onartuko dut, TikTok emateizkizu hainbesteko gauza divertigarri aldi berean, eta bizi garen mundu hortan, pixkat burbuia bat bezala, orduan niri TikTok asko gustatzen zait esan beharra daukat. Eta TikToken ere martxatzen duena edo badira trend hainitz gogoko duzun tren bat oraintxe bertan, ez dakit... Kontua da, TikTokek hainbeste eraginet garunean ahazten ditu dara trendak zeintzuk diren. Baina, bai esango dut, bazegoen tren bat, zala Filomena Kankena, ez dakitzagotzen duzuen da humorista britaniko bat oso divertigarra, eta orduan bazegoen tren bat, eta egin nuen trenda gainera, azaltzen duen norbaitek The Egyptians Believe, orduan da pixkat fun fact bezala, eta hori horitzen da esateko, maite duzu anekdotak botatzea, orduan hori maiteatu nuen. Ez naiz, ez dakit oraintxe hortan besterik, oraintxe bertan, azoitut bezetren guztiak. Bai, egia da Italian brain rot edo hortatik geroztik ez da izan hainbeste gauza adierazgarrikola. Labubuak. Labubuak. Labubuak, bai. Peli egian hortaz gehiago garatu. Aditua naiz ni labubuetan. Labubuologoa naiz nire denbora librea. Baina bai, gero ukango gu denbora pixkata ipatzeko trende bitxi horiek. Bikain. Azken galdera simple bat edo, zure lehenengo publikazioa, gogoratzen zira zure lehenengo publikazioaz, eta nolakoa zen. Kontatzen alba duzu noski, denok izan ditugu. Aurrekoa noroitarazi ziaten lehenengo publikazioa zegin zen, duela oso gutxi. Hemen daude gainera jende horiek. Eta, zen, zer zen, morf bat, Stalinen aurpegia eta Arnaldo Otegin aurpegiaren artean, Sobetar Rodasuneko ereserkiarekin batera, testu ingurua da COVID garaia, negoen etxean itxita, orduan izan super gauza divertigarria eta oraindik ere esan barrakat. Izan da TikTokik onena. Bai. Eta lehena. Eta lehena. Wow. Untxasiz. Ustu noizbait ikusi nuela eta biziki ringarriatxeman nuela, bai. Zinez, biziki. Hori, komunismoa eduritzen zait, sare sozialetan oroak biziki presentzia handia duela, ala ere. Izan memeetan edo oroak, ez dakit zuk hori ikusten duzu ez? Bai, gero uste dut niretzako egina dagora ere. Bai, horren ez dakitan badagoelako edo egina dagako. Hemendik ere musu bat Arnaldo Otegi lider supremoari, biztan dena. Eta Stalini beste bat. Gainera ikusi nuen bere hilarria, egon nintzen Moskun, eta ikusi nuen Leninena eta Stalinena. Orduan, egitan egon naizela oso gertu. Baina bai, nik uste dut, eta gehiago komarkoltzatek komunismoan alde, eta batez ere Ipar-Korean alde. Ipar-Korea ez da aske ipatzen. Egia. Musu bat ere Kim Jong-uni. Dugu hemen. Proposatzen dizuedana, orain, agian hasten algira, beraz, titanioa aipatzen, hori da zure kronika, olaia. Bai. Aipatuko duguna, beraz, ausardia sare sozialetan. Beraz, ni Madi, ikusten zetu dalarik hola, ni kanpotik hor, ikusten hona da, nire tzat, baduzu ara ere, zuregan konfiantza, beti humore honean, beti alai, zure bideoetan berdin, eta nik uste ez da bati deneri emana, ez dute denak hola, hainbeste positibat osun hain bizian, eta hori bidaz estebanek, janduen bezala hor gaur egun eman duzun arropa nik maite dut biziki. Me bon, eguneroko bizian ez ditut hola neskak ikusten beti lako arropa batekin eta zinez garrantzitsua da, ere bizian berarekin bere buruan untsa izatea eta zinez zuk ematen zuela ere vibe hori eta biziki positiboa eta berdin zure sare sozialetan. Nire ustez Euskal Herrian ez dira hainitz orain,
gero ez da gehiago bat dira ere sare sozialetan eta gazteak eta bideoak egiten. Eta zuk zenez ekartzen zuela ere Euskal Herriaren parte honak eta zure segitzailean zaten ustez biziki bai positibo bat duzu. Voilà. Eta nik nahi nizun galdetu, ala ere, nola hasi zinen, horri gandozu dikustalinekin hasi zinela zure bideoetan, eta COVID denboran, zinez zer eman dizu, gogoa egitea bideoak, eta zinez, hiper gardena zira eta zure bideoetan, eta nire ustez bat zuk istoan indarra eta hausardia, zure bideoetan izateko. Ez dakit, egia esan, zenezken oso gauza politak. Ez ditu da inoiz pentsatu, egia esan ezagutzen dute dugu dakite naiz nahiko pertsona energetiko eta positibo bat. Egun txarrak bai dute, baina egia ez dira asko. Orduan, hori ere hola naiz orduan saretan, eta ez dakit nola, hasi nintzen aspertzen nintzerako, baina matatzen lotxa biztan dena. Baina, gero nik lotxa gutxiko pertsona bat bilakatzen saiatu naiz, pixka bat. Arroparekin nahi hor torre nahi zola jende guztak begiratzen ninduen eta nintzen ados begiratzen zatela. Eta nahiko lukete hola jantzi. Hemen jenak zera super gaizki, baina super gaizki. Hemen jendeak gaizki begiratzen du, Sobera. ezten eta... Baina gauza bat. Baina Baionan ez dakit, baina Baionako NPC frantsesak ze gaizki jazten dira. Aldiz, nola hasi nintzen, ez dakit zagotzen duzuen, hemen peli egon zen, Kabala podcasta aurkezten nuen Klaken, eta horrela hasi zen ere, horroso hasi nintzen sentitzen kamaren aurrean, mikrofonoarekin eta guzti podcasta bazue rolean, eta esan nun segituko dut, hau TikToken eta sareetan ere, zergatik ez iritzia ematen. Nik gaina, ez dakit bakizuen, baina nik hitz egitea asko gustatzen zain niri orduan. Bateri. Iritzia ematek, garrantzitsua da, nire iritzia evidenteki ez. Nik oroitzen naiz garai hortan podcasta begiratzen nola astero, ateratzen zen bakoitzetan, justu ikusteko nola jantzia zinen. Eta genuen gure topean zein zen zure janzkerarik onena, txarrena eta dena. Tierliz bat, edo bai? Bazen bat maskor batzuekin, biziki polita zena, bazen pelukarros bat, ere ongi oroitzen duana. Egitan eduki kalitatiboa, mila esker proposatu duzunagatik. Bai, azken finean, nahi nuen erakutsi ere bai, altzela jantzi, ez dakit drama askorekin eta zerbitzatzen azkenean, eta hitz egin gauza serioi buruz, hori ikusi nuen gizon asko zuen supera serre, ez zuten onartzen. Nor da, ridikula, hau ez dakit zertan. Begira zoko nion azkarragoa naiz, beraz. Zuzlei eta... Izan dituz maitorzak, hasieran eta bai? Bai, izan gaitu nizu gaizkon polemikak, ez hasiko hemen, ez dut polemikarik sortu nahi, bestalde batzuekin, baina... Iparkurea ipatuta gero, lasai Baina bai, eta gainera ez zuten serioski hartzen nengolako peluka larros batekin edola, baina ez dakit, eta eroraiz egontzen ETV saio baten, eta Barbie eramaten nuen eskutartean nire amuletoa bezala, eta beti larrosaz, zen nik irakutsi nahi nien batez ere gizon, euskaldun, eurojakintxuei dienak oso serioak, eta jantzita astorez, ni ahi baina azkarragoa nintzela. Eta nitula gauza interesgarriagoak esan, eta hola da. Me astoriak metitu gara ere. Bai. Nik ez. Bakotxak bere guztuak bizian ados. Iritzi bat da. Nik asumitzen dut, astore joggingak, ez da deus oberik. Da pijaman jota bezala bizitik. Itzatxoiz. Zuk ematea? Bai. Ani mutikoak astoretan. No, ez hori aurkabe. Eta gero nuen ere zurekin ikusi, ziren ala ere, olako sare sozialetan eta badalerik kiston ziberjazarpena eta... Eta nuen jakinean, zuk deia errezibitu zinuen edo eiters delako bat, edo olako ze... Eta nore ikusten zinuen, justut, ziberjazarpen hori elbertu zaitzuen edo ezakit. Bai, jasandet, baina aldegin zerrenda bat. Jasandet ezkerreko ultradogmatiko gizonen partetik. Jasandet EAJ-ko kriptoanaien partetik, kriptojeltzalen partetik. Jasandet espainolen partetik, terfen partetik. Hemen diko ditu behar dugu beti terfak dira naziak. Zer gehiago, bai, holako gauzten gatik, ematen zuen iritzi bat, hor baduzu, batez ere bada talde bat dira oso sektarioak, eta hori Twitterren batez ere, Twitterren. Eta nire esan didat, adibidez, emakume euskalduna nintzelako nire lana zala ukitzea aurrak, edo erridikula,
edo deitu naute proxen eta agian esateagatik sexulan gilek merizitela eskubidea. Baina gero esan nahi dut. Bai, momentuan urduri jartze zara eta honetan nahi duzu erantzun, baina gero ez dut utziko gauzak egitari horregatik egia esan. Ados. Hala ere, ahitzekoa da, nik pentsatuko nuke, hala ere, euskal komunitatea Bai. intikia izanki ez zela hainbeste presente ere, baina azken finean beste komunitate guztietan bezala, badira... Gero pituak, bada gauzat oso presenteena euskal interneteko eduki guztietan da espainol desorientatuak iraintzen jendea justu euskaraz egirelako bizikirringarria dena. Egia. Guk badanukan ditugu 1000 iruzkinola, ni batek sangijuela deitu nindia. Asko gustatzen zait, da deitu nauten gauzarik ederrena seguraski. Baina zuk ikusi ditut pare bat zure komentarioetan, eta badira nahiko, Bai, baina ez dakit, baina mehatxok ere izan ditut, hori izango zer duen, dut nahi arazik, baina mehatxok ere jaso ditut. Baina diegia da oso divertigarra ikustea, Espainiar banderak jartzen zure profiloan adibidez. Edo esaten, izorrai espainola zara, edo kontrako ere, zara frantsesetan hartu behar duzu, olako gauzak. Hor ere berriz erakusten du pixkat zure ausardia eta zeren normalki batzuek gertatu da, ustez, sare sozialetan izatea, eta kriston eiterzak ukatea hien komentarioetan, eta gauzak gelditzera baizu. Eta azuk hor segitzen duzu, ara ere, zure buruan nahi duzuna, zure iritzia, eta segitzen duzu. Bai, peli izitatuko dut hemen, esaten dit beti, oroitu maili jende horrek kaka jaten duela. Orduan ikuste dut, olako pentsamen moldearek ez haiek aldo dute eman egin hitzei, aldo alute egin ere, bai, esan nahi dut. Ez egia da, beti jendea izanen dela insultatzen interneten hori beti denik bada. Gero, izan iduritzen zait behiki okertu dela biskat, baina... Piskat, kuku Elon Musk, voilà. Ez hor azken hilabetetan ikuste ditut komentario guztiak izan bederen insultuak dira, denbora guztian. Garaian jadanik toksikoa zen, baina ez dakit. Hori beste sare sozialetan gutiago suposatzen dut, edo ez dakit. Ez dakit, gero depende, hain gizona balin bazara eta isak balin badaki asanda zuri gauza intzelak ere proposatzen. Nik adibidez badut eduki asko ez dena hori, badut eduki asko dana interneteko meme kultura, shitpostina, transmugimenduarena, ez dakitzen mugimenduarena, katori guztian nik nire isako fidean, baina badakit egiazki, balin bazara gizona, baukaztu aukera gehiago jasotzeko intzel edukia zuretzat gomendatua edo. Nire algoritmoa egun batik bestera full arrazista bilakatua. Baituk tuitak jendearen anzakianan norden, zuzatxematen arabiar gehiagi behila frantzian, eta ez dut hori ez da nire pentsatzeko ezakitzela dikabu hemen den. Ni konturatu daiz batzutan, begiratzen baldin baduzu erantzun bat edo zitazio bat Twitterren, batzutan, hori tipo bat erantzuten, Twitter jasista bati edo hola, begiratzen duzularik tweet hori, batzutan proposatzen izkizu tweet horren antzekoak, begiratu duzuna eta erantzuna ez tweeta, eta beraz baituzu gauza jasistak hola, ez nire ustez, piskat esprese gina da. Harri-harria. Hala ere, merezi duena da ikustea esatu batuar evangelisten tweetak. Da, egiten humorezko genero propio bat. Estatu batuetako Twitter jauro hori duiz beste mundu bat dela. Impresia dut nik dutela TikTok harik sanuena hemen. Ez dut arrazismoa inbestirik, edo evangelistarik nire TikTokan, edo. Asko, meni bat gauzak... Aski laikatzea. Ez dute bozkatu behar, eta gaitik gauzak ridikuloak. Galdera bat postatuko dut, baina posibilea da TikTok sano bat izatea. Ez, hori ez. Epat zuzu TikTok sano bat? Egan dut sanoagoa. Zuek baino sanoagoa. Baina nik TikToko sanoa daukat, isa daukat ez dena sanoa. TikTok nahiko ongi, ze da jende guztia hori komunistak, feministak, hori da izango taldea sartzen diren guztiak hor daude, ordu ni hortan pozik naiz, eta erokate shitposting pila bat, baina isa da piskat toksikoa dana. Gero nik ikusten duena zure TikTokean da batez ere baduzula testu gehiegi. Baituzu TikTokak nun baden testua pila bat. Ez dakizu irakurtzen? 3 lerro baino gehiago bada, ez? Horregatik ari naiz TikToken, taula. Ez balin badakizu badago gliko artista bat, Lea Michel, eta dago memea ez dakila irakurtzen. Beraz, ikusi artezu liburu batekin, peratuko dugu ez dakizula irakurtzen. Kanozu zure erantzunak eri?
Ez dut oso ondo ulertu, baina bai, Maili. Ados. Badakit, Glee ikusi dutenek ulertuko dute referentzia. Glee. Wow. Ez dut ikusi. Ez du inork ikusi Glee. Gli, G-L-I-I. Bai. Eta gauza non dantzatzuten. Bakatu. Bai. Hori da internet referentzia izugarria. Eta pixkat, nola hitzen da? Euskal seria hor, kantatzuten eta dantzatzuten. Goazen. Glee da pixkat goazen. Goazen da hori, baina oso gahizki. Ula. Bueno, hori zure iritzia Nire da. iritzia, bai. Nik ete bederen eduki guztiak asko maite ditut. Prime time Oh, wow. Doraemon. Gora bera. Nik baut galderatxo bat, zuretzat Maili. Bai. Da nola, nik ikusten zaitut pixat Euskal Ana Montana bezala. Ah, Ai, ue. ama, mil esker, Zai. alde polita. Gamezinez Maili bai. Zta egunetan doktore gaia zara, egite dituzu zure ikerketak, eta gero bat batean zara modu biziki extravagantean jantzita TikTok oso celebrak egiten eta deklarazio dudagarriak batzutan. Nola Dudagarriak ikusten duzu? zuretzat. Bueno, dudagarriak, bai. Bai. Bai, niretzat. nola ikusten duzuzuk hori? Bauzu bi alde horiek baituzu zure bizian? Ala bat bakarrik da azkenean. Kontuan nik txikitan esan nuen, nahi nula izan Leonardo da Vinci bezala. Wow. Bai, lortu duzu. Oien, evidenteki, bueno, ez dakit oraingo ez naiz agertuko nunbait, baina nahi nula egin, ze berazan, ez dakit bakizu, baina berak zen fisikaria, margolaria, eskultorea, gauza asko egiten zituen zaneitan, horatan nik ez nula bakarrik gauza bakar bat egin nahi, orduan. Gero follower gehiago dituzu. Aspertzen naiz, ni, zer? Follower gehiago dituzu berak baino. Jakin zazu, gara jartzen zango zen influencer bat, agian. Baina, lapurtuko zion obrak, enbeste norbait ez dakit. Baina, ni aspertzen ez goza bat bakarrik egiten, ez dakit oso, behar dut estimulo asko. Bai. Orduan, horregatik, ez dakit. Agian, aipatuko ditugu ere beraz TikTokeko trend bitxiak, leno aipatu ditugu fite-fite, baina zuk peli horren inguruan zerbait prestatu duzu, ez, hori da? Bai, Esteban, zuk esan bezala nire kronika interneteko, TikTokeko trend bitxei buruz izanen da. Kronika honen izen orokorra lau bubu da, emankizun hau berria da eta ez gara biziki inspiratuak, ikusten duzuen bezala. Beraz, lehenik eta behin, trendak izango dira gaurko aurripagaia, beraz, Mailizuk TikToker profesional bezala, aipatzen aldi guzu, zer den trend bat, gure publikoko zaharrenentzat? Profesionala ez naiz ordaindu hortarako. Baina trend bat zer da, ba moda bat sortzen dena, ez? Azkenean da, tontakeri bat zen daiteke, edo izateke kantu bat edo dantza bat, eta jenda hasen da errepikatzen biralki ez, duela gutxi Euskal Herrian, fusilaren notxaren dantza eginda birala, ez dakit. Bai, pixkate azalpen zatzago bat emateko zaharrenentzat. Gripeak bezala funtzionatzen du trend batek, adibidez Mailek aldapangora kantua dantzatuko du bere TikTokean dantza polit bat eginez, eta nik ikusiko dut hori, maitatuko dut asko, eta kutsatuko nau, eta nik berdantza eginen dut berkantuarekin. Eta hori, azkenean mugimendu viral bat sortzen da, eta irudikatzen alduzuen bezala, ez dira dantzak bakarrik edo gauza inofentsibak hortan, badira tendentzia arriskutsu baita mortalak. Orain emango dizkizuet horren eredu diren trend batzuk, otoi ez errepikatu etxean, eta errepikatzen bauzue, ez dizuet nik irakatsi. Beraz, lehena begi bizia deitzen da. Hortarako behar dituzu hainbat osagai, eskuak desinfektatzeko likidoa, bizarra mozteko aparra, eta lixiba ura, hori guztia bol batean nahastu, eta begian aplikatu. Honen helburua begia argitzea da, gero agian zure begia argitzen da, baina gero ez zara gai ikusteko zure begia, beraz ez da oso praktiko. Egingo zenuke hau zu, Maili, zure TikTokean? Ez? Nik egia esan, uste dut hori orokorran gizonek egiten dutela. Ez dakit ez dute... Gizon heteroek, cis heteroek egiten dute hori. Nik egiten dut goizetan, Badut iritzi berdina. Ados. horregatik begi urdina nahi izan, berez, zure berbegiak ditut. Baituzu estatistikak horren inguruan, batzuk egin duten edo... Ez, ikusi ditut bideo batzuk, baina pixat, webgune horiek nuna ematen izkizuten trendak, baina TF1 agertzen dien bezala, dena flutatua da eta da... Ez ziren desintoxikazio... Ez ziren desintoxikazio Bai? garai batean. Ez dut ongi bulertu esaten duzuna. Uste nuen, ari zinena,
Bon, beraz, TikTok trendak. Orain aipatuko dizuet bat urtarrilean modan zena. Deitzen da Central Challenge. Beraz, challenge bat da pixkate erronka antzeko bat. Azkenan challenge erronka. Anglizismo bat besterik ez da. Hizkuntzak maitia. Nola deitzen duzu hori hizkuntzalaritzan? Euskaraz challenge erabiltzen dugunen? Hori da mailegu bat. Ken bil esker, ikusten da, Egia da, orain arte hitz asko erabiltzen ditugula inglesez eta, baina berko litzatekela geratu iztegi bat euskaraz. Ez dakit, zu Bai. uste dut, asia zinela hitz batzuk aipatzen nola ez? Adibidez, hasten nahi zaretzen zerbitzatzen euskera, zora to serve count, hori hartzen da dragean adibidez da, ez dakit, izan, divinoa, dorako zerbait, edo dramatikoa. Bai, badira horako hitz batzuk, eta challenge eralera ikustut teixa A-L-E-N-T-ixa idatzia. Beraz, hori ere, egin ezakegu moldatu, eta gure ortografiara, challenge. Bueno, challenge hortara bueltatuz. Honentzat, bi osagai behar dira bakarrik. Mugikor kargatzaile bat eta txanpon bat. Beraz, egin behar duzuna da, zure mugikor kargatzailea sartu, konektatu, baina ez osoki. Utzi tarte pixka bat, eta kargatzailearen bi brotxen artean txanpon bat jarri. Eta horrek txinparte asko sortzen ditu, eta bizik iztilatua da. Egin duzu? Ez dut egin. Me egiten aldugu nahi baduzue, like asko balin badira, magik eginen du bere TikTokean. Beraz, hori, hau, amarretik bederatzi elektrizista gomendatzen zute ez egitea, baina biziki hurbila da Pikachu bat ukaitetik, eta ni Pokemon zale handia naiz, beraz, gomendatzen dut. Euneko bat hori gomendatzen duena, zertifikatua da. Zertifikatua da, zertifikatua da, osoki. Beraz, orain pasako naiz azkenera, ditzen da Brick Challenge, baina edozein obiektu pixurekin egiten alda. Beraz, lagun batzuk behar dira, adibidez, gu launaka pentsatuta hasi garela egiten aldugu gero. Kamera bat lurrean jarri, hautatu objektu pixu bat, izan daiteke adreilu bat, brick, edo botila bat. Kamerari begira jarri eta goruntz bota. Errepikatu? Hartu behar duzu brika bat, Bai. begiratu dena kolaboro bilan, eta goruntz bota, eta errezatu zure buruan ez erortzeko eta Estebanenan erortzeko. Ados, wow. Eta hori da tren bat oso ikusia izan dena azken hilabete hauetan. Besteak ez ditut ikusi, baina hori ikusi ditut batzuk eta... Ona da, Bai. Gero ikusten dira, hartzen dute brika buru gehina, eta gero... Hori da kontzeptua. Gero zer bukatzen dugu ahatsalde ospitalean? Errusiarre ruleta bezala, pixka Bai, bat, bai. ez? Da, Challenge ona. Zuk zein egingo zenuke hauek hiruetatik, Maie? errepikatzen dut, hauek direla gizon zizeteroentzako challengeak, niri zait bat ere agertu, baina bakar bat ere nire fidean eta Hori da. eskerrak, beraz ez naizen ez kontsideratzen talde hau lorren parte, ez duk egingo bat ere ez. Ados. Zuk baduzu, egin duzu, jada tren da arriskutsu bat edo hola? Zein da egin duzun arriskutsuena? Ba ez dakit, nire ustez izatea ja egitea euskeraz eta euskararen alde, piskat arriskutsua zehazkazu. Hor, denak Espainiar banderak jartzen, beraz, ez dakit, hori arriskutsuan edo ez, baina nik ez dut arriskua maite. Ez dut maite, ez dakit, ze jenak zer daukan arriskutsuak egitearekin. Heterosista, txikoak, ba. Bai, ez dakit adosta honekin olaia, baina nik gorroto ditut gizon zizeteroen TikTokak, Twitterra, Benik ez ditut behin, nire TikTokean edo, Nik hauek egin ditut bilaketak, batzuentzat briken haukan dut. Ez duzu asumitu nahi, anfet, Ez dut asumitu nahi, anfet, nik asmatu ditut, nik hasi ditut. lagundu. Bedira intzelentzako pixkat, intzel challengeak hoiek. Seguru. Intzer? Gero begiena ezakit ikusitut neska gazte asko egiten zituzela. Intzelak dira gizon batzuk uste dutenak daudela haien gogoaren kontra zelibate jola. Involuntary celibate ez? Hori da, bai. Zuzagutzea? Ez dakit nola itzuli behar den hori. Da mugimendu bat jende biziki desagrabearena, biziki gutxi dutxatzen dena. Ez dut horri niltzera otoi. Baina hainitz dira. Hainitz dira. Gerozta gehiago. bai. Sobera dugu. Bai, bat dira pentsalaria amerikar biziki argiak, bada bat gutxiago orain. Baina, bon, bai, bat dira gerozta gehiago. Andrew Tate, adibidez. Andrew Tate, bai. Wow, amen. Baina, hobeto da ez jakitea zer diren egia esan, Eta haiek nahi dute egon neska batekin, baina kontua, nork nahi du egon haiek? Gorrotu dituzte neskak ber momentuan. Esanot bitxia da. Edo neska bitxiak. Ez, baina... Zere bat dira ere neska...
Zer jan nahi du horrek, neska... Ari zera intzelen defentsa hartzen, neskak erasotzeko? Badira gizon txarrak hor jaten dugu bezala, nesketan ere, badira neska batzuk ez bizikiarriak edo... Bai, sortu da terminoa femzel ere bai. Baina femzel ez da gauza bera, femzelak dira orokorrean, aiz bago Euskal Herriko youtuber bat gazten zaiana, soi una prengada bera femzel bat da. Da gortetu gizonak eta itetu horri buruzko ragebait bideoak. Baina ni oso alde horrena, ez dago, salai dut, arrazoia dute dozen kastan askotan. Intzelek ez dira eusa dutxatzen. Gero lotura bat zuzena kripto txamponekin ere bai, bada mundu... Mundu paralelo bat, momentuz ez duguna, iduritzen zait sobera Euskal Herria, baina iristen ari dela pixkanaka. Esko gara laizter body counta galdetzen gure gonbitei eta Gorputzkondua. Magi? Gorputzkondua. Hori, ahiz oso itzulpen hona, Bai. gorputzkondua hori hartu behar dugu. Ez dute gaukan bialdiz, itzultzeko iten dut. Bai, oso. Euskal Herria hasi agertzen, edo ze uste duzu, EAJ-tako eskuinadarreko gizonak zer direla. Ba, bueno, Twitterren asko nik ikusi ditut, irudikatu, baina gizon batzoia burusoil, zikin batzuk, zaharrak, esanez, eukiartzu aurrak, hasi zu aurrak eukitzen. Nor gerturatuko da zure gana, ez bali makazu diskurtson azkagara ez batzara dutxatzen eta bali mazara gainera burusoil zahar bat. Bai, ja. Bai. Ustat guk ez dugun arazo hori. Lehena eta azkena da gaur uste dut. Barkatu. Gizon burusoilekin zut ez dienak dutxatzen, no? Nik ez dut arazoik nire eta burusoia da, asko maite dut, baina... Beraz barkatu aita, baina uste dut denek ulertzen dugula ze trebuzaina izen hitz egiten. Da, gainera, esazu baina beretuzu, 50 urte, 50 urte zaizara egun osoa Twitterren, ematen zure iritzia, izan inori importa. Dakit, kasu gehiago egin zure aurrei, zarela aita ausente bat seguru, eta utzi, jende batzuk ez du merezi ukitza internet, nire ustez, jende batzuk ez du merezi. Odan zu, aurrakuk egiten giditzen duzu TikTok? Ez dukiko aurrik. Bakatu. Emango zenuke permisa bat gidatzekoa bezala internetera biltzeko? Aian ideia hona litzateke. Adimadetik aurrera bai, agian bai. Adimadetik aurrera Twitter eta TikTokera sarbide ukitzeko bai. Bakarrik utziko nieke, adin bateko emakume zaharrei dienak oso divertigarriak, ama dibortziatuak. Postatzen dituztenak minionak esateko egunon zakitzer? Oso fan. Ama dibortziatu edukia ez duzu ezer oberik topatuko. Ama dibortziatu izatea genero bat, eta nahi dugun genero mota hori. Nik badut, guk badugola Estebanek ere, pentsatzut ezagutzen dola, Endaiako Facebook taldea. Dela Facebook talde bat Endaia guztiak osatzen duena, eta baditu zaharrak adimen artifizialarekin jakin egia den, ez den egia, ezakitzer, egun guztian, eta zoragarria da. Nik oroitaraziko dut, zuk behin sinetxizen duela adimen artifizialarekin sortako irudi bat egia zela. Bai, enez horitzen zer, baina... Hor izan zen, kasu importante bat, hor frantzian emazte bat Brad Pittekin izena. Bai. Me hamet ezen Brad Pitt. Ezen batere Brad Pitt. Ezen batere Brad Pitt. Ez daude bere liburua idatzi du, idatzu memoriak. No, ez da egia. Bai. Elduen hastan bera etorriko da. Hame, entzun duzu bere interviewak eta? Bai. Liburu bat idatzi du. Bueno, ez dakit berak, baina liburu bat terako du, bere esperientzia traumatikoa kontatzen. Nola, izaten atzira, hain galdua zure bizian, uste, ez dakit, frantzen zira eta hor Brad Pitt, hola etorriko da zure ganat, eta... Gero eskale batek eskatzizu euro bat izuzo ematen, Brad Pittek eskatzizu 5.000 euro, eta ematen... Ua, ez dakit ematen Ez baina badira adimen artifizialak gaina adibidezak ikusten irudiak, baina irudiak dira, eta audioa ere jartzen dut, audioa da literalki Google Translate. Baina badira horako gauza batzuk nik horretik asko baitu TikTok, ze bada Brad Pitten emaztea, gero bada lesbiana jihadista, bada gero Tunis eta Niza nahasten duten turista estubatuarrak, egun astero bada zerbait super interesgarria. Eta Brad Pittena, wow, Brad Pittena ere. Gainera, iduritzen zait, iritzi pertsonala emanen dute, baina belaunaldi hori, 60 urtetik gora duena, iduritzen zait duela... Gero emaztea gaztea da, baitu 40
50 baino gutxio pentsatzen. Bai, gehiago Facebookeko taldeari Bai. begiraten daiako hori eta adimen artifiziala iduritzen zait, belaunaldi hori justuki zela duela 10 urte edo 20 urte jaten ziguna, kasu interneten ikusten duzuna, ez da beti egia, beti gezurra da, ez hola. Bai. Eta azken finean orain ikusten dute adimen artifizialak sortutako irudi bat, ze ongi Me begira. horretan nire aita, hor lehenko aldean, etorri zait sukalderat, ejanez, laia ikusi dut bideo bat, zeren hor kukandu Instagram berriki, bere enpresaren zat, eta duko hori da deskubritzen Instagram. Eta hor, hasten zait, ikusi dut sakru batzuk piszinan salto egiten, eta kriston saltoak egiten, me haintzinskak, ibelka, eta nire esparten du, aita, da dimen artifiziala, zuzazia edo, zu ustez, jor sakru batek horiten aldu bere bizian, eta aita, sobera bere gauzan, eta nire izpak bere eguneko mudea hautsi dio. Sinstuko badela brr patapin bai Esan beharra dukat, berber patapin joan nintzen Kroaziara oporretan, eta baziren pelutxeak. Bai! Pelutxeak! Iruñan, Iruñan! Jo nintzen, Iruñan, hor merkatuan, bagizu igandean resaka eta gero, Bai. eta hor merkatutxoa. Eta hor Agian barko nuke azaldu zer den brr patapin Bai, eta dena brr. publiko zerra. eta hor pelutxeak ikusten dituz eta, afrosak. Bref, edo txinoan Bilbon ere. Bai, nik ez dut ikusi, Kroazia joan hartak esan nun, ze berezian formatak gero ginen. Balerina kaputxina da, berber patapin. Esplikatu peli. Bai, gure entzulentzat aipatzen ari garen brr patapin tuntun sajur eta trala guztiak. Badira handana bat, bai. Bai, dira pertsonai fiktizioak adimen artifizialak sortu dituenak, italiar asmatu batean mintzo direnak. Ez da, ez zuen entzun, horren, wow. Intentsoa da, bada intentsitate bat. Bai ez, haien tradukzioa. Itzulpena? Itzulpena, pina nintzen horrexikatzen. Hain itzulpena hor, italietik frantxerat edo, iduriz jaten mutea, gazan aurrak bombardatu edo... Bombardiro krokodilorena. Bombardiro krokodilorena hor, dibidez. Bai, iduriz. Orduan, boikot total. Gehienak itzasmatuak dira, brr patapin sipakoa esaten duena. Porko dio, porko ala, ere... Bai. Ez gara xiko komentatzen... Ezkiro, jetako. Esan beharra aukat, uste brain rot horrek sortu duela gure buruan disfuntzio bat. Eta zen ni aiz harrapatu nahi gabe, behin aurratek egin zuen tung sajur, eta nik erantzun baina hau gora nahi gabe buserdian brr patapin. Lagundu. Sos. Ere agitzen hau, aurtikiak hortan dira ere, ni hor duela irulabete italian bizi nintzen, eta gordetzen nintuen aurrak, eramatunen eskolarat goizetan, eta bat balerina kaputxina ondan nintzen, isil? Sortzurterekin, ez da posible? Gauza da, badutela Pokemonen biziki antzekoa den zerbait atxamaten dut. Dela gauza batzuk sortuak errepikatzuten beti soinu berdina, eta aurra zarenean aski da hori zuretzat. Ez zu nahi deus gehiago. Hame ulertzen duzu Pokemonekin orduan ez? Bai, ulertzen dut. Zen pixkat gure Pokemonak nire belaunaldian ziren brain rot pertsona joiek bezala. Agertu zen ikusak ikusten zenituzten, baina bat zeuden euskal brain rotak ere, bai. Bai. Agian... Zer? Ez dut ez. Ez dut gehiago izenak, baina... Baitut izenak, ustut ez dara leku egokia esateko izenak. Ez dugu eganen beraz, ados. Magi, badut joko bat, zuri proposatzeko. Egia egan ikusi dut hori sare sozialetan, ikusi dut eskiongi martxantzela, beraz aprobetsatuko dugu agian zerbait egiteko hola. Proposatzen dizudana da, minuta batez, pausatuko dizkizut, ahalbezain galdera gehien, galdera laburrak dira eta erantzuten duzu espontaneoki. Ados. Prest? Bai, goazen. Ale, hasten gira. Instagram edo TikTok? TikTok. Goizeko pertsona ala gauekoa? Gauekoa. WhatsApp edo Telegram? WhatsApp. Etxean Netflix edo kanpoan besta? Kanpoan besta. Mezuz audioak edo testuak? Audioak. Pizza edo sushi? Sushi. Content sortzaile edo kontsumitzaile? Kontsumitzaile? Erosketak online edo dendan? Dendan. Besta biak jamunean goxaria agazia edo gozoa? Gozoa. Follower gehiago edo like gehiago? Like gehiago. Bateko plana edo plan antolatua? Antolatua. Bestetan reggaeton edo tekno? Tekno. Eta biak jamuneko cringe ez gogoratzea edo denak grabatua izatea? Denak grabatua izatea. Bikain. Denak ditugu minuta bat, baina gutxiago eman dugu bikain.
Barkatu me esan baruten naizela batera ados, Bai, nik sushiak pizza baino lehen, Ah, bai. iruditzen ridikuloa dela. Bestondoko janaririk onenan izako da sushia. Sushi, ez dakit, baina gaina izaiteke supermerkatuko, baina ze hona hauen. Pizza. Ados naiz. Bai. Zu gero Edo pizza... audioak edo mezuak. Nik rezibitzen dut 2 minutako audio bat, hiltzen naiz. Baina nik gero bidaltzeko nahiago dut audioa bidali. Bai. Nik ez dut maite audioak entzutea, baina beti bidaltzen ditu audioak. Insoportabla naiz horretarako. Olako pertsona bat zira. Bai, beti. Mikael Esteban. Beti lankideak hemen gian bai estatzen dute, baina... Ni audioak aurka naiz, salbu elaboratua bada hori, bada teknika pixkat barnean, errepikatzen duzu, pentsatzu zu zer esatu duzu. Patapinko eran ere... Hori da, gian, Ados. txisteren bat, baina... Ez dut maite denan, hasten denan berriz, bapaten audio berdean. Barkame, Nik matu Behar bezu, duzu- bi aldiz fitago eta olako Bai, gauza. bi aldiz fitago. Lor, zure amak bidaltzen zu 2 minutako audio bat, hori da nire... Ni amak ez du bidaltzen audio. Ok. Nire amak batzuen ez da pixkat bertzaile da behartzatu horren audioak, eta nago ama baina zergatik. Ez duen egin behar. Bai, ni. Ni bidaltzen gauza, arpegiarekin hor, baila, borobil bat. Oh, pure. Egitan hori, maite dut. Hori da zerbait ez duen oso gande gutxik gabitzen duena, Bai. Hori, wow. Hori Hori da eskertzen advanced. dut, aitak ez du oraindik deskubritu funtzio hori, eta ziotera gutxiko. Ni amak Bueno, zentzen bikaina da hori. Ez hasi. Ez ongi da. Baititu hemen gure sakala ere ez, Bai, musu bat. beti. Ah, Gero pixkat bitxe ginen du sartzea haiek eta Stalin Bermutzoan, baina Bai. ez du- bai. Ne musu asko ditugu banatzeko mundua soan zehar. Espero ez dutela entzunen batez ere, baina... Espero dezagun. Nik nire aitak ez ulertuko. Bon, proposatzen dizuet agian hortan geratzea, mila esker Madi gurekin izanagatik, agian zure sare sozialak partekatzen aldituzu kamerei, jendea interesatua bada, influencer euskaldun bat ezagutzeko, bizki guti baitira. Mila esker daitzagatik influencer hasteko eta gobiatzeagatik. Segitu alda nauzuet TikToken abildua Lady Madi Morten eta Instagramen abildua Madnesken. Twitterren naiz Barbie Malibu, aluzobietu Barbie Malibu, da nire ere futbol zazpiko kamistako izena. Eta hori, mesedez umore pixkate duki eta ez dut barkatzen esan duan ezer aurretiaz. Bikain, mila esker, azpimarratuko dut ere Euskal Irratiek eta bada antolatzen dutela saio hori, beraz eskertzen ditugu ere denbora ematagatik eta materiala. Ez ere haien webgunak bisitatzea eta sare sozialetan segitzea, eta mila esker gurekin izanagatik. Martzen dugu. Hemen c'est bon. Vas-y. C'est bon. Oui. Chateau. Bye. Pas tapien. Ilou, bi, bat. Beraz bai, Esteban. Goita. Ez du egin klap. Ame bai, gian. Bai. Denak eman adira? Bai.